comer, cabrón. Cabrón, mis hijas a tu casa van a ir a comer, cabrón. Tus muertos, cabrón. Beraiek aitortzen dute, ez? Alegia, kausa produktiboak direla eta ez direla ekonomikoak. Lantegi honek dirua ematen du eta asko gainera, baina badakigu esaten badago esaera bat, ez? Nun dion ez dela krisia kapitalismoa baizik, ez? Nik uste dut isladatu daitekela oso ondo esaldi horretara, ez hemengo egoera. Gure etxea, gure familia, jubilatuak etortzen ziren onera eta esaten zuten nire etxea, nire lagunak, horri helduta egiten zituzten kriston kanpaina informatiboa, gero el amigo de Balai eta hori da guztia badakigu. Eta saldu izan digute hori, baina gero ze gertatzen da, benetako kontuak atera behar direnean, hartzen dute papera eta lapitza, ateratzen dituzte kontuak, eta esaten dute, hemen 2.000 euro langile bakoitzari hileko Turkian 500. Egiten dituzte bere kalkuloak, eta horre norbaitek balin bazuen zalantzarik beraien humanitateaz eta beraien laguntasuna, historia horiei buruz, horrez dena ageri nabaritzen da, benetako beraiek duten deshumanitatea kasu honetan. Eta ez dute konpasiorik, ez dute begiratzen, beraien kontuak besterik ez. Kruela da eta, azaltzen dute nor diren. Seireun eta 50 drama zaudela hemen, ez? Beste 400 zuzenak ez direnak ere gainditu behar dizkiogu, ezta? 1000 drama, ez? Bakoitzak bere historia ditu, familia asko gelditzen da oso erakaskarrean. Nork ez du ume bat, 2 hipoteka bat, en fin, mila histori. Reindustrializazioa eta hori dena ez dakigu ezer. Ni beti gogoratzen dut hain Zundegin gertatu dena, ez? Belgak datozela eta fabrika jarraitzeko eta badatozela eta ez datozela eta azkenean ezer. Hemen zarata bada, baino ez dago ezer tangiblea, ez esaten dena. Orduan denak dira espekulazioak. Honi buruz, etorkizuna ez dakigu, zaila izango da.